Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:27 minutu diren honetan, Realak eta Gironak Montilibin jokatu duten Santander eSports Ligako 23. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu emaitza azkenerako usnakoa izan da, eta honen bestez, biek ala biek puntu bana eskuratu dute. Gogoratuko dugu, Girona batetik lehengoan Zeltaren aurka irabaztetik iritsi dela gaurko norgehiagoka honetara utxeta bat. Irabazi zuten Kataluniarrek, Realak berriz ezin izan zuen berdinketatik igaro Rayo Vallecanoren aurka anoetan, eta honen bestez bi taldeak nahiko egoera desberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara. 11koei dagokienez, Girona honelaxe atera da, 4-2-3 bateko sistemarekin gatzaniga izan da ATP-an, 4ko lerroa atzealdean, Jan Couto eskuinetik, Miguel Gutierrez ezkerretik eta Eri García eta Daily Blind pixka bat aurreratuago, Jangel Herrera eta Aleix García euskarri bikoitz moduan, Iban Martin erdipuntan, gero muturretan eskuinaldetik Txigankov, ezkerraldetik Sabino eta goian golaren arduradun Portu. Hemen esan beharra dago, gaurkoan Michelek Porturen aldeko apustua egin duela, normalean hor Estuani edo gaurkoan minartuta zegoen Dobikek jokatu ohi dute, baina gaurkoan postu horretarako Porturen aldeko apustua egin du, eta esan ikusi da Portu postu horretarako ez dagoela prestatuta oraindik ere. Reala berriz, 4-2-3 bateko sistemarekin atera da baita ere, Remiro izan da ATP-an, 4ko lerroan ezkerregaletik Javi Galan, bere bigarren norgehiagoka jokatu du gaur Extremadurarrak, eskuinegaletik Álvaro Odriozola, egia esan honek lesioekin aurten ez dauka zorte handirik, atzealdearen erdialdean Patxeko eta Zubeldia, euskarri bikoitza Zubimendik eta Turrientesek osatu dute, erdipuntan Brais Mendez izan da, hegaletan Xeraldo Becker izan da eskuinetik, Mikel Oyarzabal ezkerretik, eta goian golaren arduradun Andres Silva izan da. 4-2-3 bateko esan dugu, baina 4-3-3koa gehixeago izan dela esan genezake. Kontua kontu, hasieratikan bi taldeek errespetu handia erakutsi diote elkarri. Reala fin ikusi dugu, kontutan hartuta milaka utzune dituela une honetan Imanol Alguazilen taldeak, eta ja da 3. minuturako beste bat ere gehitu zaio gaurko honetan. Kasu honetan Álvaro Odriozolak min hartu du, hor mugimendu txar bat egin du, esan behar dut zelaia ez dudala bat ere baldintza honetan ikusi gaurkoan. Montilibin jokalari asko irristatu dira, eta horretan lehen kaltetua Álvaro Odriozola izan da, eta bere ordez azken norgehiagoka hauetan Imanol Alguazil minutuak ematen ari zaizkion Jon Aramburu izan da. Ikusiko dugu ea aste artean Aramburu jokatzen duen ala Aritz Elustondo jokatzeko prest dagoen. Gogoratuko dugu baita ere Amari Traoreren Mali eta Kuboren Japon gaurkoan Asia Kopa eta Afrika Kopatik kanpo geratu direla, eta beraz horiek albiste onak dira noski txuri urdinentzat. Pixkanaka norgehiagoka aurrera joan da, Jon Mikel Aramburu irten da, Reala sakontasun bila ari zen, batez ere Javi Galan eta Jon Mikel Aramburu ikusi ditugu oso parte hartzaile, zelai erdian ezinbestekoa zen batez ere Martin Zubimendiren parte hartzea baloia atzetik ateratzeko. Horrez gain bikain ikusi dugu Mikel Oyarzabal ere bai kanpotikan eta bai barnekaldetikan ere asko jokatzen. Girona barnekaldetikan asko jokatzen duen taldea baita, gero hegaletan mina egiten du, baina aurkariak barnekaldean pilatu nahi izaten ditu gero hegal horietan min egiteko, eta barnekalde horretan egia esan Oyarzabalek asko eman dio Realari, naiz eta hasiera batean behintzat hegal batetikan aritu behartzen Eibartarra. 26. minutuan iritsi da norgehiagokako lehen jokaldi polemikoa. Kasu honetan Sabinoren erdiraketa baten ostean Jangel Herrerak buruz gola egin du, baina epaileak balio gabe utzi du. Esango nuke hasierako jokozkanpo hori interpretatu duela epaileak, bestela ez dago inongo jokozkanpokorik. Jon Mikel Aramburu erori eginda, eta horren ondorioz oina luzatu eta Sabinoren altuera berean ipini du, eta hor ez dago jokozkanpokorik, eta Jangel Herrerak ere buruz errematea egin duenean ez zegoen jokozkanpokorik, baina kontua kontu, Gil Manzanok jokozkanpokoa adierazi du, eta esan bezala hasiera horretako jokozkanpoko hori adierazi duela esan daiteke. Gero
31. minutuan Mikel Oyarzabali ere balio gabetuta utzi dio gola, kasu honetan Mikel Oyarzabalen oina bai aurreratuagoa zegoen, ikusi dugu nola Gironako atzelariaren sorbalda, kasu honetan jokorako tresna dena aurreratuagoa zegoen Mikel Oyarzabalen hankapunta, atzeratuagoa zegoen markatu Mikel Oyarzabalen hankapunta baino, eta horren ondorioz jokoz kanpoko posizioan sartu du gola. Egia esan, bi taldeek aukerak izan dituzte, bi taldeak erasora joan dira, naiz eta ez den golik izan, eta honelaxe amaitu da lehenengo zatia. Egia da, lehenengo zatian batez ere Realak nortasun ikeragarria erakutsi duela. Aurrera joan dira, ez dira kikildu, badakite edozein talderi aurre egin diezaioketela, eta naiz da Girona sailkapenean oso ongi kokatuta dagoen talde baden, Realako ez dio bere ohiko jokoari muzin egin, aurrera egin dute txuri urdinek, eta hori benetan zoriontzekoa izan da Imanol Alguazien taldearentzat. Bestalde, bigarren zatia iritsi denean, jada lehenengo zatian ere beste susto batzuk izan ditu Realak, Braisek min hartu du une batez, Imanolek jada pentsatzen zuen beste aldaketa bat egin behar zuela, jada Oriotarraren aurpegia sinestezinarena zen, jada ezin zuen sinetsi zer gertatzen ari zen une horretan, baina bigarren zatian hor Mikel Merino atera da Beñat Turrientesen ordez, Turrientesen horreiagoka ona jokatu du, behar bada zelai erdian ez du bestetan bezalako distirarik ateratzerik izan, behar bada gaurkoan ere etzen ez, Realeko jokalariek distira ateratzeko norgehiagoka, Girona ere asko proposatzen duen talde bat delako, eta alde horretatik barkatzekoa da txuri urdinei hori. Mikel Merino atera da, Mikel Merino oraindik ere bere kontratu berritzearen zain gaude, hurrengo urtean amaituko zaio, ez dirudi momentuz akordiorik dagoenik, lehengoan Roberto Olabek hitz egin zuenean esaten zuen Mikel Merinorekin akordioa nahiko aurreratua zegoela, edo bera behintzat nahiko konbentzitua zegoela Mikel Merino Realean geratuko dela, baina gaurkoan ere ez dugu bat ere fin ikusi, eta ez gara fin ikusten ari, Mikel Merino azken horgeiago hauetan, normala da, nekatuta dago, pubisean ere arazoa komentzituen, eta Imanol nik uste saiatu dela alik eta minutu gutxien ematen, baina noski minutuak ongi banatu beharra dago batez ere otsaieko hilabete gogor honetan, eta, hortxe behintzat, Mikel Merino nahiko partida diskretua egin duela esan genezake. Gero 52. minutuan Ander Barrenetxe atera da Xeraldo Bekerren ordez, eta hemen Mikel Oyarzabal ezkerraldetik ipini da Ander Barrenetxea eskuinaldetik, eta naiz eta gaurkoan ordezko moduan atera den asko eman dio Realari, ikusi da jada bueltan dela, Mallorcaren aurka ziuraski hasieratik jokatuko du Ander Barrenetxeak, eta hori pozgarria da, minutu onak jokatu ditu, Realari asko eman dio, aukeraren bat edo beste gainera izan du Barrenetxeak gola egiteko, baina naiz eta ez duen golikan egin eta ez duen paserik eman orokorrean oso ongi ikusi dugu, Ausart, Imanolek eskatzen dion hori bikain egiten, eta Gironako atzealdeari pixka bat ere burua usteak sortzen. Gero, Gironak aldaketa bikoitza egin du, kasu honetan Pablo Torre eta Estuani sartu dira 70. minutuan, jada norgehiagoka askoz ere irekiagoa zegoen, Reala behar da Girona baino gehiago zela ere esan daiteke, momentu batean Realak jaune oro baloia Gironaren zelaian izan du, baina hor erakutsi dute Kataluniarrek ere erasoan ez ezik defentsan sendo egoteko gai badirela, eta bertan Iban Martin eta Portu kendu ditu. Iban Martin alde batetik naiz eta azken jardunaldi hauetan protagonismoa galtzen joan den jokalaria izan den, denboraldi hasieran oso jokalari garrantzitsua izan zen Mitxelentzat, eta oraindik ere gaurkoan erakutsi du honelaxe izaten jarraitzen duela. Bai aurrean zein atzean defentsan asko ematen dio Gironako taldeari, eta bere ordez Pablo Torre atera da, egia esan Pablo Torreren norgehiagoka nahiko diskretua izan da, ez du gauza handirik egiteko aukerarik izan, eta Estuanik zorionez ere ez, Estuaniren aldaketa nabarmena zen, jada azeri bat behar zuen, arrano bat hor goian gola egiten saiatuko zena, eta hori probatu du Estuanirekin kasu honetan Mitxelek, baina horretzaio, etzaio fin irten, eta Portuk kendu du, Portuk ere parte hartzea oso gutxi izan du, ez da bere postua hor
erdiko aurrelari faltsu moduan aritzea, Dobiken falta asko sumatu du Gironak eta hori Realak asko eskertu du baita ere. Eta azkenik, Solis eta Valeri irten dira, 80. minutuan, Aleix Garzia eta Txigankofen ordez. Bi hauek ere Gironan jokalari garrantzitsuak izaten ari dira, baina pixkanaka minutuen pilaketa eta exigentzia pilaketa ere nabaritzen ari zaie. Aleix Garziak batetik ez du eraginkortasun handirik izan jokoan, Txigankofek ere ez du beste norgehiagoka batzuetan erakutsi duen diferentziarik markatu, bestalde esan behar da. Sabino askoz ere parte hartzaileago aritu dela gaur Txigankov baino eta Solis eta Valerirekin ez dira gauzak askoz ere gehiago aldatu. Eta azkenik, Olasagasti eta Umar Sadik atera ditu Imanolek, Brais Mendez eta Andres Silvaren ordez. Andres Silva saiatzen ari da, badirudi pixkanaka bere onera etortzen ari dela. Ez dut uste Mallorcaren aurka hasieratik jokatuko duenik, ziur aski Oiartzabal ipiniko du erdipunta horretan, eta takeku dena ondo bidean behintzat eskuinaldetik eta Barrenetxea ezkerraldetik, baina orokorrean esan behar da Braisek partida oso ona egin duela, oso parte hartzaile ikusi dugu, etzen erraza, Gironako defentsa oso ongi antolatuta baitzegoen, eta Andres Silva saiatu da, baina oraindik ere geratzen zaio, errekuperatzeko Portugaldarrari. Eta Olasagastik eta Sadikek ez dute gauza handitarako aukerarik izan, eta 3 min hartutako. Orriozola, Beker eta Andres Silva. Andres Silva berriz ere esan dugu min hartu duela, itzuli da esan dugu, baina ez dakit, fitxaketa hau ez ote den frakasoa izango, eta bestalde Xeraldo Beker berak eskatu du aldaketa propio, hau ere irristatu eginda, hor esan dugu Montilibiko zelaia gaurkoan zegoen ongi, eta hau beste biktima bat izan da, baina ikusiko du. Orokorrean norgehiagoka ona Realarena, puntu oso garrantzitsua gaurkoa, kopari begira ere konfiantza hartzeko norgehiagoka ona, eta Girona honen bestez 2. postuan mantenduko da 56 punturekin, Reala 6. 37 punturekin. Hauxe beraz esan beharreko guztia, aurrengoan gehiago izango zuen bitartean ongi izan agur.